Beko irudian, dadoak pilatuta ikus ditzakezu. Dado horien aldeetan, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 puntu agertzen dira. Eta kontrako alde bien puntuen batura beti izango da 7. Guztira ikusten ez diren 8 alde horizontaletan, zenbat puntu batzen dituzte? Hemen 2 bat badago, hemen derrigorrez 5 bat egon behar du 7 emateko. Hemen 6 badago, hemengo aldean 1 bat egon behar du. Eta hemen 4 badago, beste aldean 1. Orduan, hemen egon behar da 2, eta hemen 5 berriro. Hemen berriro 6 badago, hemen 1. Eta hemen 3, beste aldean 4. Orduan, hemen berriro ere egon behar da 2 bat eta 5 bat. Hemen 6 dagoenez, atzean 1 egongo da. Hemen 3 baldin badago, beste aldean 4 egongo da. Orduan, hemen 2 baldin badago, beraren azpian 5 bat egongo da. Hemen 5 dagoenez, beste aldean 2 egongo da. Eta hemen 3 dagoenez, atzean 4 egongo da. Orduan, goiko aldean 1 egongo da, eta behean 6 egongo da. Edo 6 eta 1 ere bai egon daiteke. Ikusten ez diren 8 alde horizontalak, 5, 2, 5, 2, 5, 5, 1 eta 6 dira. Guztira, 31 da. Orain beste modu batean egingo dugu. Badakigu hemen eta hemen berdin daudela. Eta bidenez 5 izango da hemen eta 5 hemen. Gero esan digutenez kontrako aldeak 7 ematen dutela, hau eta hau 7 izango da, hau eta hau 7 izango da, eta hau eta hau 7 izango da. 7 bider 3 da 21. Gehi 5 gehi 5 berdin 31. Baina ondo egiteko badakigu gehi 5 hemen jarri behar dugula. Gero arte, agur.